Ijerate, kaixo... Ondo entzuten da, ezta? Nere hautsarekin eta kaixo, kaita, zelan... Izmeri daukan tamalez ez hortar etorri altzera. Itxoin zerbait gertatu zait sukaldean, a ber. Vale, sukaldean ez besterik gabe, airea dago, ze irekita daukat, eta ari zen, nola deitzen dira, bueno, pues, persiana, ez da persiana, baina, bueno, balkoian daukan, ez da persiana, nola deitzen dira, bueno, demagun persiana, pues persiana mugitzeko soka, ari da mugitzen kortina, ez da ere, beluz? Ez beluz, ez da. Osea, nola da... Mugitzen direna gora eta bera alboz eta egite dute estoreak hori da, eskerrik asko. No sé por qué me ha salido beluz. Estoreak eskerrik asko. Eta estoreak mugitzeko makiltxoa, pues mugitzen da eta txokatzen du airearekin paretaren kontra. Eta soinua egiten du, eta pentsatzen nuen ez dakit. Txori bat sartu zitzea dela. Saiatzen ari nahi sartzen Twitchen mugikorretik. Baina...
Ez dituzten, ez dakialako... Ez dakialako kodea sartzen. Ez dago txaparde hori gaur. Vale, hau ondo ikusten da. Txata badoa. Kaixo. Txatos. Bai. Badabil. Haupa norbait, aspaldiko zelan... Bueno. Mugikorra jarrita. Hau kanpora. Eta entzuten duzuena. Terranigma da. Begiratzen nintzen nola emulatzaile ezberdina instalatu hartzaion. Terranigma funtzionatzeko. Ba, nintzen probatzen haber partida gordetzen zuen, edo ez. Badaezpada partida gordeko dut berezko... Osa, gordeko dut jokua gordetzen duen bezala. Baina gordeko dut baita ere save state. Zen beldurra ematen dit emulatzaile hau ez dudala kontrolatzen. Eta hau da introa, a ber, zer esaten duen. External face, internal face. Hau da programatzaileak bezala. Frontend eta backend. Horize da, belauntzia. Ai, beti... Argiaren aldea beti da alde ona. Racistas. Ezakit esan nahi duen mundua dula bi alde edo bi mundu dauden. Ostra, 13. ordua, tu. The Last Tower. Terraligma, what? La hora del ambiente. Kamui! Begiratzen egon naiz eta Terranigma... Bueno, Quintet... Bideojokoen... Ui, jarraitzen du. Bideojokoen... Beste... Bi bideojoko sortu zituzten Terranigma aurretik, eta printzipioz mundu berean ambientatuak daude, baina ez omen daukate zer ikusirik.
hartzen dute Super Nintendoko trilogia bat bezala, baina benetan ez omen daukate zer ikusi hondirik, eta egia esan ez naute gehiegi erakartzen. Terranigmak ordea bai. Oh, efektazo. Printzipioz kontrola, Legend of Zelda, Sword of Mana, eta gure laguntxoen antzeko omen da. Ez dut gehiagi begiratu ez da ere, oso ez dakit Sword of Mana bezala rol gehiago daukan, edo Zelda bezala puzzleak edo, egia esan, ez dut begiratu. Edo Mario Land 3. Oso ondo ekaitza, eskerrik asko agurtzera pasatzeagatik, egongo gera. Zaindu. Bueno. Hori izango zen sarrera, supongo. Beraz, jokoarekin hasiko naiz. Bat, bi edo hiru. New game. Name entry, arc. Arkakuso. Utziko dugu, arc. Arkakuso. Beste izenik ez... Chapter 1. The Outset. Espero dut ez decepcionatzea jokoa mesedez. Mother pasa dut, Earthbound pasa dut, eta asko gustatzen zait. Ondo zaude. Amets gaiztoak edukiko banitu bezala. Amets harrak eduki ditut. Beti amets berdina. Neri ez zait inoiz pasa, Amets berdina edukitza behin da berriro. Kanpora joan. Crystal Blue. Zer izango da Crystal Blue? Magia. Ametsak eta amets gaiztoak izan dituzu. Behin da berriro. Ze klasiko efekto hau. Bueno, salto egin dezake. Hemen... Tiruliruli. Amets gaiztoak sentitzen dut. Crystal Blue dire Outside Worldeko malkoak. Lotara. Txikitan gehien bat. Hemen jende dantzan. Pixkat bihurria da gure arkakuso. Gaur egun norbaiten erruz izen daiteke ere, norbait zer egin diozu ateri. Hau pestainu! Eskerrik asko hemendik pasatzeagatik, agurtzera bada ere.
Usu handi bat. Zein da atea, hau ez da izango. Hori zen nire helburua. Ez dut joan nahi. Ni... Norbaitek lagun nazala. Zer duzu? Atzo... Webbings zer dira? To wave da... Besoak mugitzea. Apologize or make an excuse. Nik apologize. Non hori egin nahi. Noski. Vale, lasai. Joango naiz ba, hau ezin da ireki, ezta? Mesedez norbait lagundu nazala. Webbings, bai, no me toques los webbings. Ah, ze jatorra. Krista. Ja, ze polita. Orduan barkamena eskatu beharko diot. Uf. Machismoa. Weavers... Hau izango da. Bai. Ez. Ez dizut, minik egingo. Sentitzen dut. Ehundegi bezala agertu zait izango da. Ah, web egiten dutenak. Behingoagatik barkamena eskatu dut. Ez dut berriro egingo barkatu. Begira, hemen daude. Embroidering. Dena berdina esaten badute. Ark eta L. L. Elle. Bai, lasai. Hemen ez dago ezer. L lagunentzat. Krista. Bueno, aurkezpen polita. Gustatzen zaizkit hor dauden zera bubbles. A ber, atea ez da irekitzen. Zarrunoa junda. Eta orain nahi dute ikusi zer dago norratzean. Noski. Zerbait gaizki aterako da. Dut lortzen. Dena berdina esatete burbuiak eskerrik asko. Ezin dut. Agian hemengo
Ez dituzten irekitzen. Ez dituzten irekitzen. Zer zerragon galda hemendik. Zer behar duzu, that base. Non dago? Entzun bota nahi, eman nahi nizun. Begira. Korrika egin dezake, igual. Hori da. Ezin dut. Ezin duguna ikutu. Zagit, hau botako diota ber. Hautsi da. Hau junda beste abisatzera. Txibato. Laguntza. Norbait laguntza eskean. Ze, jungo era edo norri zutu da. Beste bat izutu dela. Zure bai? Zu konbentzitu nauzu eta... Bueno, ez da inbesterako izango. Hiru pixu bera. Get me down, esaten du? Iaz efekto, Zigilua indarra eta arima lasaiarekin bakarrik hautsi daiteke. Super Nintendoko efektuak probesten. Eta Pokemon bat nola ez. Bitxo bateko ozka egin dit ba. Hemen nengoela. Zerria. Oinean ozka egin dit, nonbait. Yomi! De Foggy? Ari da zarrataz hitz egiten. Ondo, emango diogu select botoiari. My life. Vale. Jewel box.
sea, da menúa, básicamente. Mapa. Dungeon. Vale, zigak badaude behintzat. Ea diren borroka egiteko bakarrik edo puzzleekin edo ze... Next room. Item room. Hall. Hall. The weapons room. Be kind. Vale. Zer da, platanoa dago nor. Ez dit besterik egiten uzten. Hau izango da. Nore izketan. Noski baiet. Vale. Lantza bat edo zerbait. Badator norbait, azkenan menua da. L. L beldurra du. Aurrean daukaguna, segurazki, deabru bat izango da dalako zerbait, benetan. Izoztu egin alda. Eta kulpa Pokemoneri botatzen dio. Pixkat Pandoraren kaxa ireki izan bagenu bezala, ez? Bira, kaxean sartzen da, eta bitxoa... hemen da. Hemen ezin da gorde, kanpoan gordetzen da. Terteteko. Select berriz, bai. Gure lagun zarruno, Pandorarena esan behar nun, bai. Gure lagun zarrunoak zerbait jakingo du.
gauzatxo bat, ea ekipatu behar dudan. Ekipatu nago. Xup. Mundu guztia horrela. Nahi txoin. Elder hemen dago. Inotzoa! Zure errua. Noski itzuli nahi ditu dala, bere egoerara. Bos dorre. Ba, horrela galdituko dira. Ulertu... Zer dira dorreak? Bai, bi mundu bezala dira, gure kontrakoa. You upset the natural balance of this world. Orduan zertarako existitzen da. Kaxa hori. Roita margema. Sebulba. Zer da, hau? Hala, bagoaz ba. Ara. Ez guai. Bueno, pixan mareatzen du, Abizango alda dorre horietako bat. Dena den, Tour 1. Dena den niretzat beti izan da pixat oso generikoa. Zerbait gertatu da, eta joan behar duzu, ez dakit nora, eta lortu 5 gema. Ai. Orain ze? Esfingearen galdera. Ez que oso klasikoa da, 5 dorre, suntxitu behar dituzu. Nire izena bazekien. Efektaso berriz. Barrura. Azkar ematen badiot hori egiten du. Konbotxoak. Opa, Joseba. Cargas cambia. Horrekin kontuz.
Magirrock. Guk Regirrock, Riverrock gado dugu. Horrela azkarra hona da. Bi aldiz jotzen badiot, korrika egiten du. Vale, hor, ez du tirokatu, hemen ez dago zerrez. Petxi beharko dut. Zer. Ostras, ematen du dita den horrek, ez? Arima. Jo, orduan, ari nahi zanakatzen zer da, jendea? Bueno. Bentsat, ate bat ireki da. Hau zer da? Agertu ditezela. Uff. Ostra, Ei, maia zigo da, eskerrak. Estetika oso guai eta azkar mugitzen zara, bastante. Bai, maia zigo da. Eta bizitza zorionez pixka bat eman dit, baina hemen bitxo gara zegoen. Torri. Harrapatu dut zure... Zure ahulezia, edo ez. Ei... Magirrock gehiago. Igual gero magia lortzen da. Estetika egia esan bai, oso ondo dago, gustoko dut. Albo batetik edo bestetik joan naiteke. Sebulba! Hau zer da? Mendi botatzeko oraindik ez dut egingo. Beste aldera joango naiz lehenengo. Eta gero botako naiz. Musikare bastante guai dago. Neri zerbaitek pikatu dit, hemen beste bat. Bulbe! Espero bitxorik ez egotea. Segundo bat, Zelda idudi Secret of Mana baino jokagarritasunean, bai. Eta esango nuke Zelda baino beto ere mugitzen dela, Txuen, segundo. Somorroren bat etzen. Somorroren bat etzen agertu eta zizta eman didan berriro. Ez dut aurkitzen, baina hemendik badago zerbait, kabroi alena.
Oso ondo, baina emaidazu zerbait. Leihotik botako naiz. Zergatik egot bizitza topera berriro? Hemendik jaitsi. Hemendik igogu, bira efektua. Polita. Barrura. Jaitsi da. Hil zaitez. Agur, txikito. Horrek bizitza eman dit. Zer da hori? Ez dakit. Botoiari eman diodan. Denborarekin igual denborarekin sendatzen da, ez? Bueno, hau eginez. Hilda. Badirudi Final Fantasyko lehenengo dorreko etxaia, ezta? Maligno. Hello. Godin. Bueno, ez dut hain ondo egin egia esan. Osea, akatu dudan jendea da benetan jendearen arima. Eskerrik asko. Orain hobeto sentitzen naiz. Bale. Baina hildakoak ere, ezta? Hilda. Beste aldera begiratzarek. Nahi nituen harrapatu denak hor. A ber. Bale, bigarren mailan jarraitzen dut, horrek esan nahi du partida gordetzen dula, bera bakarrik. Orduan gordeko dut hemen berriz. Hau egiten du moderrek ere bai. Earthbound jolastu dut, pasa dut osorik jada bide batez, eta berdina egiten du. Akatzen bazaituzte mantentzen duzu dena, nivela eta guzti hori, eta azkeneko gorde duzun tokian agertzen zera.
Eta begira asko zobe. Nola igotzen da maiaz? Agertzen da weapon... Statusa edo zerbait? Strength... Magic Rock, 3. Horra agertzen, esperientzia, 110, 120-tik. Bueno, pixka behiratzen nintzen aber zer den gauza bakoitza. Hori izan da, kritikoa. Hori berria da, Hori da, karo, horren arte egiten salto eta jo. Eta korrika salto eta jo, hori egiten du. Vale, maia zigo da. Bizitza gehiago dugu. Ez du ni hostia eskentzen, Mentzegon kristal hautsia uste dut. Hemen ez. Hemen ezkerrean ez da, hemen. Bai. Bueno. Bai, oiei asko kendu die, bino armadura zeukatenei, ni media. Behintzat orain bat bakarrik entzen didate, justo bi. Ez zaitez. Handikotei orduan hori ezer. Batzutan bai, kentzen die, ez dakit, igual probabilidaderen bat egongo da. No magic spell, hau goikoa da magic spell. Vale. Eta hau ez dakit zer den, ez dakit izango den... Bizitza ematen dit horrek. Bueno, espadakatzen manaute. Ya está.
Oso erresa zen eta segurago kagada egin dut leno. Vale. Batean aurrera. Uste polita. Bea Sagitario, Gemini, Libra. Horrezkerrekoa zer da? Capricornio. Aries. Ez dago. Mundua. Ui ama. Hori zer da? Maskuria. Igual egongo zen bino kanpo. Elur jasa. Ze polita, Super Nintendoko grafikoak. Igual maskuria ez, baizik eta mapa zati da. Grezia eta Eurasia. Eurasia berpiztu da. Andorrako grafikoak baino politagoak. Askoz. Ordun bost, kontinente, bost dorre, hori izango alda. Bueno, Eurasia. Tower 3 eta Tower 2. Tower 4. Tower 2 zer? Pasa egin aldut. Hori izango alda, ezkerreko hori. Tower B, bale. Beste aurpegi bat, ez. Zuzenan ireki egiten da. Bale dirudi merezi duela, Monstruoekin borrokatzea bintzat. Usten nau tonto. A ver, zer dagoen hemen. 30 gema. Estatuak gurtu eta beraien gaineko kolorea. Beraien kopetako koloreari zer. Menekin, soegin, begiratu. Hau berdea dira eta hau gorriak. Berdea. Hau aldatu da? Gorria. Berdea. Gorria. Igual azpitik. Hemen ari naiz vandalizatzen dena. Berde asko eta gorri gutxi daude.
Hemen ezerrez. Usa gorria da. Hemen dena berdeak. Beste gorri bat. Berdea. Berdeak. Ni idea. Ez dut ulertzen. Ez dira sartzen ez da ere, orgoian. Gorri gehiago ez dago. Ideiarik ez. Aber berriro mezua irakurtzen badut. Zeo zer interesgarria entzuten den. Pay heed to the statues and the color of the jewel in the forehead. Osea, pixkat gurtu estatuak eta haien kopeteko kolorea. Ez? Bote guztiak sakatzen ari naiz.
Ez dut ulertzen. Norbaitek adieraziko lidake non dagoen sekretua. Hirugarrenera noa. Ez dut asmatzen bigarrenarekin, ez dut ulertzen. Igual behar dut zerbait etorkizunekoa. L askatu duzu jada. Ez naiz itzuli. Osa, esan dit denak. Osa, neureak itzulitu dala berera. Baina ez dut beraiekin hitz egin. Ez nereak ez, Eurasiakoak. Eta agertu direnak izan dira hemen barrukoak. Uia. Zuk uste duzu ere... Seguro azkena dela. Ez dago? Ez dago! Txo? Txiruliruli. Bira non dagoen. Nik ere lagunduko zaitut. Oso ondo, zure harima jarriko zu zer?
Oso ondo, bikain. Eta? Zer esan nahi da horrekin? Oso ondo. L salatu dugu. L ere salbatuen artean zegoen, baina lagunduko ziala esan dit, eta ez dit lagundu ezertan. Ah, honi ez zaio zer gertatu, ez? Ke klasiko. Ui, ama. Fire ring, ice ring, fire ring, ice ring. Ah, probatuko dugu hau. Igual, bazpa erortzen dut Fire Ring baita ere probatzeko aber zer egiten duen. Lehenengoa pasa dut. Bigarren aurbean dago, ez dakit gora jungo naiz aurkitzen duen zerbait. Principios 0, magma, pillo bat. Baina ez dut ulertzen, ideiarik... Na, jokua gelditzen da. Galdu egin dut. Hori zer da, eskutu bat. A ver.
Bai, oso ondo maila zigo naiz, baina... Zerbait burutzen zaizue? Osa, zerbait ari naizela eskapatzen usten, hemen daude gauza hauek botatzeko. Bota diot berdeari, bota diot gorria daukatenei, bota dut hemen barruan. Totem horiek ezin dira piztu hauek. Ez dakit nola. Ez... Honekin ez da ere, ez batzuk, ez besteak. Ez dut ulertzen. Igual hori da errezatzen ariko banintz zela. Osa, gida bat begiratu behar dut, minuto 1.
Behiratuko duzu, a ber zerbait falta zaidan. Monstro guztiak gatu ditut. Eskerrik asko. Eske ez du zentzurik. Berez zer da ezin duzuna egin. Ezin du jarraitu. Osea, hemen daude bi esaten dit gurtu behar ditu dela. Segun estatu hauek, segun beraien zera. Joder. Bira ez dudala probatu hori, Ai. Eskerrik asko norbait. Vaya tela. Begiratu duzulako. Bueno, dena den. Eskerrik asko. Kauen sos. Bera ze txorakeria zen, baina... Korrikarena. Korrika... A ver... Hori jetxi da uste dut. Gultatzeko de apurteko, señor. Aurretik egin dut. Sí, hombre. Switches that glow gold, what changes do they bring? Hori. Biak ikutu ditut. Sexy look. Bueno. Beste bat. Ahora.
ezkutu dugu. Hori gero botatzeko izango da. Hori sakatu. Eta hau mugitu. Hau irekiko zen. Ez hemendik etorri naiz, ezta? Mari Sorgina bi. Hau da igo dena. Beste bat. Hemen badago mugitzen denik. Hondik etorri naiz. Albo batetik. Hau ez da ireki. Ze? Igual albo txarrera mugitu dut. Zen aruntzan mugitu behar. Orain ezberdin egin duaz. Bai. Biak kanpora izango ziren. Beste bat. Zuzenean eman dit aukera sartzeko. Polita tokia. Munduaren beste zati bat, supongo. Hori izango da. South America. Ez? Ego Amerika oso izango da. Ala. Hei. Euria, Euskal Herria, orduan.
Lehen hor lurra eta orain ura. Zeri gara mundua berri sortzen, no? Inkak. Aztekak. South America Resurrected. Orain supongo hirugarrenara sartu naitekela, ezta? Tower 3. Bai. Ahora. Zer. Bere erortzea merezi izan du. Vale. Hau aurreko izango zen borroka eta hau plataformak, ez? Hora bultzan nauta. Zeta jola. Venga, ya. Oso inteligente ez nago ni, azken aldi honetan. Ez barregin. No se barre. Bi efektu hauek. Gil. Eskerrar maia ez digo den. Hau zer da? Salamandrak. Oh, kritikoak.
Horrek esan jota. Toki berean nago. Horren ez fijatu. Hau pixa piramidea da, Afrika izango alda. Hemen ez dago zerrez. Hemen beste sari bat. Sleepless Seal. Igual horrek honekin ezin daute... Bueno, dena kakatu ditut. Bosen bat egon alda hemen. Eskerrak asko kentzen dudan. Hala, beste ate bat. Hemen ezin da gauza handirik egin, ate guztiek toki berera ematen dute. Nik uste dut kostelazio guztiak ez daudela. Ja, desende ikusi dugu. Ate gehiegi, ate bakarra dago munduan. Zer izango da orain hori alda Afrika. Afrika sortu zen. Eta zer dakar Afrikak? Argia? Ilargia. Ilargia Afrikan zegoen, jaun Andreok. Ilargitatazio. Zentzua badu. Zentzua badu, Afrikatik dator dena. Piramide bat, piramide bat, piramide bat. Guazen! Asia eta... edo Ozeania eta zera izango dira besteak, eta Ipar Amerika.
Ipar Amerikantze jarriko dituzte. Indion tipi bat. Eta Asian Japoniarren ate horietako bat. Goikoa bekoaren isla da. Zerua suposatzen da dela. Lurra azpian nago. Igual lurra azpian nago. Eta horregatik ikusten da zerua edo. Lurra azpia da beste mundua. Ui. Borroka zuzenean. Hauek errax. Ale norbait eskerrik asko pasatagatik. Eta ondo izan zu ere. Guzti dut hemendik bota naitekela edo. Izkinetan agertzen da gora eta bera seinalea bezala. Triangelua beraka baldin bada. Toma. Life potion. Joder, es que hori ez dago oso ondo egina. Maia zigo da. A ver.
Ez da oso bidezkoa, egia esan. Segun nola erortzen naiz edo ez. Osea, segun nola, pam, erortzen naiz. Zein da horren arrazoia. Ez da oso ongi egin arrazia duzu eta hori marrundu. Ez dakit egia esan. Igual goragotik nire iruditzen zait. Iruditzen zaitena baina goragotik da. Mentzen. Ez zen hemen. Momentuz ondo. Momentuz ondo, entretenigarria, oraingoz. Ulertzen dut kontrola ona da. Zakit ze tokatu zedan. Soinua guai daude. Zakit ondo da. Polita da ikusteko. Akzioa guai dago. Hemen asuntoa da. Orain arteko pega guztia da. Zeinengo gaikarria diren soka horiek. Bestela dena ondo. Perfecto. Baina bestela ondo dago. Ez du txanpontxo hartu. A ver. Al pixel. ¿Qué va? Beste aldera, no? Ez dut ulertu, igo beharko dut gorago nolabait.
Bestaldetik igual. A ver, hemendik erortzen badi manez, noan? Igual bestalde batera. Bai, dorrearen bestaldera behintzat. Azkenan maia zigoko naiz berriz. Hemendik bota nahinteke. Beste toki bat aldau. Despistatzeko. Menos no ignora. Atzean eman barko zaio. Bueno, por favor. Te vacilado. Jesús. Vale, no quieren Snake Hawk o Agustis. Ez horregatik. Pizka txiripaz iritsi naiz, Berriro ere, toki misterio txugontara. Azkeneko atea. Hau eta beste bat. Osea, bost ate daude, bino justo beti goian dago. Beti toki berera sartzen naiz. Goian dago estatuetxo hori egalekin. Hauze izango da orduan. Ipar Amerika. Zer da denbora? Planeten errotazioa.
Nik uste baietz. Izarrak, bai. Bestea zer da eguzkia eguna. Tipi bat. Izango da. Totem bat. Ez naiz totem bat, ez naiz hain urruti egon. Etxeko jendea. Gelditzen dena izango da Ozeania. Ui. Hau zen bagarrena da. Hau da, bosgarrena. Beste dorre bat zegoen eskubian. Igual da rollo buelta eman da munduari edo lako zerbait. Immobilized. Immobilized. Bai, ez, laugarrena ez. Blocks Warner Sleep Spell. Increases life. Agian lortzen dut erasori blokeatzen duen zerbait. Orain jende gehiago dagoela, agian dendan edo. Arriska bat? Zer dago? Ostra. Hori zer da, bizitza ematen didala. Suskoa direlako. Hau bai dela ez edan tokatzen.
Eskerrak azkarri joan. Ana gaizki. A ber, magia. Maidazu zerbait. Ona. Ez dago gehiago. Igual armetako batek. A ver. Hex Rod. Honek egiten du bizitza gehi lau. Bizitza ematea hobeto. Itzuli dira. Lehengo retorika berdina. Gordeko dut, bazpa. Bi ordu ia, Noren irakurri dut barras estrellas. Orain irakurri dut. Ba, ez dakit nik hemen behar dudan aurtuko dudan, Laudan ere zenbakia. Hori zer da, karratu bat. Aiz ringekin izozten duzu. Bai, bino botatzen du behin etxaiari botatzen dio. Osa da magia bat elementala eta jazta. Osa da eraso bat, aberez. Dana karratu bat, toki guztitan.
Hau falta dira. Miau. Mira, beste karratu bat hemen. Gelditu egin dut. Zertarako balio dit, gelditzea? Zentzurik ez. Ba ez dakit zer esan. Ez dirudi ezer egin dezakedanik. Ez, baina neukan... Ojo, neukan, karo, erasoltu nezakeen, neukan blokeatzekoa. Blokeatu dezaket. Igual hori da nahi duena. Errerekin, ezakit blokeatu dezakean, karo, egin ezin dudana da mugitu. Baina jo dezaket eta igual blokeatu dezaket. A ver. Ondo al nago, hau alda bosgarrena. Bai. Blokeatu dezaket. Pues ez. A ver. Izkutatzeko kapa edizan. Zer irakurri dut. Kapa zerbait, non? Non irakurri dut hori.
Block Garners Sleep. Hemen? Baúl de los recuerdos. Jarrita daukat. Block Garner Sleep Spell. Baina ez da Sleep, botatzen ari dana. Arropak aldatu ditut. Ez daukat ideiarik. Ez daukat ideiarik. Zer egin? Begiratuko dut. Bai, begiratu, a ber. Capa de Naomi. Naomi da L. Lehen benetan kapa esan duzula, horrekin geldi edo kriston paranoia daukadala orain, auskalo. Bai, kristalen nago.
Pues ez ditez errematen. Tipa bai kristalen dago, berekin hitz egin dut, bino begiratut eta dirudienez lortu behar da objeto bat. Vuelve a Krista y ve a casa de Naomi. Habla con ella para que recoja el hilo de diamante que conseguiste en la Torre 4. No he conseguido nada de eso en la Torre 4. Non dago el hilo de diamante. Hemendik ez naiz botalen. Vete por la de abajo para llegar a una roca mágica. Llegas al final de la cuerda, sube contra los dos cobres. En uno hay un bulbo milagroso y en otro un elixir de vida. Bye. Abajo a la derecha. Vale, a ver. Abajo a la derecha. Avanzando hasta subir al siguiente piso. Esta idea. ¿Artatu? Egita.
Vuelve a subir de nuevo esa nube. Joder, macho. Zailago ezin zuten jarri, ez? Naomi de la L, por cierto. Notarinatea ez dago. Eta itzuli naiteke? Bai, ez da nahi zorbitzen irteera non zegoen. A ber, lehen honek harrapatu nahu. Eta bidali nahu hasierara. ¿Ves? Bueno. Master Hacker. A ver, señora. Ahí. Zuri esker. Bestela, ez genuen lortzen.
Metxaiztua, berriro. Mugitu naiteke, behintzat. Ea. Zergatik egiten du lo. Hemen. Honek ez du lorik egiten. Bai, broma egiten genuen aurrekoan jendea, ez? Lurrean eta bar, baina bai, jendeak lurrean egiten du lo. Hauek ataskatuta jarraitzen dute. Honek lanean diardu oraindik. Ezin dut mugitu. Mira, Tic-tac. Muxu, muxu. Hala. Neska lanean eta ni berriro, ohera. Hemen adibidez egin zezaketen transizio bat. Nun ikusten den, juten dela ohera bera bakarrik. Eta ez dudan joan behar nik. Baina tira. Berriro lurrean. A ber, amaitu duen. Oso ondo egin dut. Aupa, L. Erasoenekin ez dakit zer egin, hau izango da bat gutxigo, baina bizitza ematen du eta hori asko da. Kenduko batzun askoz gehiago, bino bat gehiago kentzagatik. O erasoa batean kontutan hartuta salto eta jotzen baldin badut ja akatze ditutia denak. Toke bat gora, toke bat gera, ez du da jola. A ber, pixka kriptikoa hau, Ez dut imaginatu nahi zenbat jendek utziko zuen jolasteari garai hartan, esan ez, ezin da jarraitu. Eta ez daukat beste inorterra enigma daukana, eta ez dut gidarik, ez dut internet, zen existitzen.
Ei. Eraso batekin akatzi ditu. Uy, eta hemen zer dago? Que no me engañan. Ese polita. Tracata. Bueno, hori ez da hain polita. Bueno, ondo egin dago, Bai ama. Ya hil nago. Horrela gongo gara. Inoiz ez alda eriko. Jesús. Qué pesado. Zenbat salto ziren hori. Bueno, igual magia behartzeko ez. Magia erabiltzera behartzeko igual. Eta azkena da 5.
Ja mundu osoa ikusten da. Asia Ozeania, Ozeania, ez? Hori Australia izango da. Madagaskar eguna da, ez? Igual baizela zerua, aurrekoa igual zerua zen, eta hau denbora ez den pasatzea edo. Polita. Eguna eta gaua. Eta, zergatu hemen, kanguroak. Zer da hori, mendi bat. Australia. Oceania ez, Australia bakarrik. Eskubiko hasierakoa izango da. Sarroio buelta eman diot munduari. Hemen eskubiko hori izango da lehenengo dorrea. O bigarren igual. Bai, hau da. Eta ezkerreko dorre hori azkena. Bai, munduari bira eman izan banio bezala. Pixia tierra hueka, ez? Ez dut uste hori zerua izango denik orgoian dagoen hori. Ematen du gehiago bekoaren isla edo igual da munduaren goiko aldea. Eta munduaren azpian dagoenik. Zarrun horren aurkakun baino den. Bai. Ni pentsatzen dut nola den pentsatzen dut esaten duena de bi mundu daudela, igual mundu bada kanpokoa eta beste mundua da hori ez, munduaren erdialde hori. Horren bai, ireki dela. Islama ematen du. Polinesia berpiztu dut, vamos! Eskerrak. Ez dudan Polinesia utzi. Hau Patasio zelaan. Onda gizuela bioi. Besteok hemen terranigmeatzen ez dago gaixi, kontrola bastante ona da, de hecho oso ona da kontrola, borroka ere nahiko interesgarria, eta, bueno, Pandoraren, ez dakit Pandoraren hazen minokaxa bat ireki dugu, mundu guztia izoztua gelditu da, eta dorre batzuetara joan barri izan dugu, dorreak askatzera, nolabait ziega modukoak ziren, eta honekin mundu guztia desizoztu dugu.
Eta gainera, ez dakit nola, lurra sortu da eta kontinenteak sortu dira. Lurra piztu dugu, baina ez dago bizitzarik. Oazen kanpora. Outside. Gameluak ilargi eta zu salbatu zaituztegu, bai. Momentu bat egon da Afrika salbatu dugula eta ilargia irten dela, gainera. Orduan, bueno, gameluak ilargi eta abar. Zin badut atera eta eskoitara jun. Eskerrik asko jaren bat de. Hole! Zuloa. Ba bai, dirudienez gu bizi gera lurraren erdian. Ala dirudi eta joan behar dugu kanpora. Eta mundua berpiztu. Izozkiak? Bikain. Goazen dendara ber zer aurkitzen dugun. Eta behintzat agur esango diogu gure maitaleari. Etorri barrura, mesedez. Ez du guk esatea nahi. Sentitzen dut ark. Ark izena du, ez da arkakuso. Ezin du irribarre egin, guregatik. Noski. Zergatik hitz egiten du hirugarren pertsonan neri erreferentzia egiten didanean. Zertzera erregela? Bueno. Arkaitzen baina luzeegia da. Kabensos. Bagoaz. Orain bai. Txapa osoa sartu behar diazu berriro. Zertzera, Ocarina of Time ontza. Toma, esan dute Pandoraren zera bezala, baina orain arte ez dute Pandoraren kaxa zela.
Osea. Baina esan du Pandoraren azela inoiz. Nik esan dut hori. Zuk esan duzu hori. Bigarren kapitulua. Munduaren berpiztea. Ez du esan. Gordetzeko tokiren bat bilatuko dugu. Portal. Fallout. Ei, Pokemon. Itzuli da. Bai, mundu ontara erori gara eta zer. Bai, hori egia da, baina... Mira, gordetzekoa. Bederatziak, baina pitxin bat jarraitu nahiko nuke. Egia esan. Dena den ez dakit deskantsu bat egin. Zerbait jan afaltzeko. Eta berriro itzuli. Bai, uste dut horixe egingo dudala. Zeo zer jango dut, zeo zer afalduko dut. Eta igual beste ordu pare bat. Ondo baderitzozue, hemen egongo naiz. Takit, ordu erdi barru edo, nik uste itzuliko naizela. Ale, eskerrik asko pasatzeagatik, eta ratotxo bat arte. Gero arte.